Bilduk legegintzaldi honetan behin eta berriro aldarrikatu du zerga sistemaren inguruko hausnarketaren beharra. Gure ustez hain zuzen kontua ez baita soilik diru gehiago biltzea, bai, diru gehiago behar dugu, baina aztertu behar dugu alde batetik nola biltzen den dirua, eta horretaz zuek ez duzu eztabaida hori ahalbidetu, eta bestetik jasotakoa zertan gastatzen den kontuan hartu behar dugu. Hau da, ez gara bueltatu eta ez gara bueltatuko krisi aurreko garaira. Desgraciadamente, ni hemos vuelto ni vamos a volver a la situación de antes de la crisis. Disminuye el paro, pero no se crea empleo de calidad. La precariedad laboral aumenta y la brecha entre ricos y pobres crece. Y lo que es peor, no estamos fortaleciendo nuestra economía y nuestra estructura social para hacer frente a futuras crisis, que usted mismo, en el documento que nos envió, reconocía como posibilidad. Y ha sido espectacular e inolvidable el movimiento de solidaridad con las personas refugiadas. Bilboko auzoetan, bereziki, Bilbo eta Bizkaia abegi herria eta herrialdea direla egiaztatuz. Berriro, erakundeak herritarren atzetik, baloia kanpora botatzen, ardura estatuarena edo Europarena dela argudiatuz, eta gaur berriro errepikatu duzu. Errefuxiatuei begirako politiketan inbertitzen den apurrak, edota berdintasun politikei zuzendutakoak oso ondo adierazten dute politika horiek duten garrantzia eskasa zuk zuzentzen duzun foru gobernuarentzat. Pentsioak ez dira gure eskumena eta horregatik ezin dugu aztertu zein den inbertsioa, baina bai zein izan den Bizkaiko foru aldundiak pentsiodunen mugimenduari emandako erantzuna. Eta gaur berriro ekarri duzu hona borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakunde berri bat sortzearena. Y nos dice que no se trata de ir contra las pensiones públicas, sino de complementarlas. Mire, señor Rementería, con esa propuesta de una EPSV de empleo, que primero no es su competencia, hoy lo ha reconocido, aunque el día de San Ignacio no lo hizo, no es su competencia y solamente pretende una cuestión, atacar a las pensiones públicas, enredar en la reivindicación del movimiento de pensionistas, pretendiendo hacer ver que no es posible una pensión pública digna. Porque lo primero que están reivindicando el movimiento de pensionistas son pensiones públicas dignas y están hablando de una pensión mínima de 1.080. Ese es el objetivo que tenemos que poner, que debería de usted poner en primer lugar. Y si quiere facilite que el Gobierno vasco garantice mediante complementos esa pensión mínima de 1.080 para todas las personas pensionistas vascas, porque lo puede hacer, facilite eso. En el pleno de investidura hace 3 años usted decía que confiaba en iniciar una nueva forma de hacer política. Politika egiteko era berria, ikusi duguna izan da, marketing politika bat, diseinu politika bat, titular handietan oinarrituriko politika. Usted dice que trabaja sin hacer ruido, pero los fuegos de artificio que lanza se oyen desde toda Bizkaia. Ekitaldi handi hauek ondo islatzen dute zuk eta zure gobernuak bultzatzen duzuen politika mota. Politika espektakuloa, marketing politika, ikuskizun handiak, baina bizkaitarren bizi baldintzak hobetzeko balio gitxi dutenak. Zerbitzuen esparru ekonomikoa bultzatzen ari zarete, industria indartzeko gai ezaretelako. Zure gobernuaren ekimen gehienak kanpora begira pentsatuta daude, eta ez barrura begira. Gehiago kezkatzen zaitu Bizkaia munduan agertzea, bizkaitarren arteko kohesioa eta ongizatea bultzatu baino. Eta aldundiak udalekin dituen harremanetan oraindik nagusikeriaren tik batzuk nabarmenak dira. Adibiderik argiena uraren kudeaketarekin gertatzen ari dena da. Bilbao Bizkaia ur partzuergoan sartzeko egiten ari zareten presioa eta inposaketak Karrantzan eta Busturialdean gertatzen ari den moduan onartezinak dira. Aldundiak iragarri zigun mendiforu araua berria ekarriko zuela. Eta Bildun irrikaz itxoiten egon gara zuen proposamen berria ezagutzeko, behar den eztabaida sakona egin ahal izateko. Baina momentuz horren arrastorik ez. Horregatik, zuen gobernuaren paralisiaren aurrean, Bilduk aurkeztuko du bere mendi foru arau proposamen propioa. Helburua argia dugu, basogintza sektorean ematen ari den egoera larriari aurre egitea.
eta gure basogintzaren inguruan dagoen jarduera ekonomiko, sozial eta kultural orok behar duen transizioa gauza dadin. Autokonplazentzia eta autokritika falta. Autokritika eza ere diru publikoa xahutu dutenen aurrean. Aipamenik ez zure diskursoan, baina aurten epaitegietan ikusi ditugu Bizkaiko agintari batzuk. Bakioko alkate ohia, Lanzotegikoak eta azkenak Arrantzako minaren auzian inplikaturikoen zigorra. Kasu guzti hauetan, Aldundiak beste aldera begiratu du. Aldundiak emandako diru laguntzak, bizkaitar guztiok jarritako dirua dena, gaizki erabilita, gezurrak, prebarikazioa eta Aldundia isilik. Hori da, bultzatzen duzuen portaera etikoa. EH Bildutik behin eta berriro eskatu izan dugu kasu guzti hauetan Aldundiak bere interesak aktiboki defendatu ditzan eta bizkaitarrona den dirua berreskuratu dezan. Ez diguzue kasurik egin. Zuen alderdikideen interesak bizkaitarronak baino gehiago defendatu dituzue. ¿Es esa su forma de devolver la dignidad a la política de la que hablaba en su investidura? Es necesaria una reflexión sobre la calidad ética de la actividad institucional, porque es absolutamente indigno que cargos de esta Diputación y responsables municipales vinculados a su partido dilapiden ayudas públicas y ustedes miren para otro lado. No podemos decir que los servicios sociales en Vizcaya gocen de buena salud, y el barómetro de Vizcaya así lo constata. La ciudadanía da la peor valoración al departamento, la peor nota al Departamento de Acción Social. Desde H. Bildu seguimos siendo muy críticos con la forma en que la Diputación diseña y gestiona los servicios sociales. Criticamos, sí, pero también hacemos propuestas. Lo hemos hecho a lo largo de esta legislatura y lo seguimos haciendo. Gure apostuak kudeaketa zuzena da, baina zerbitzuak kanpoko kontratuen bidez egiten diren bitartean, badaude aukerak zerbitzua eskainiko duten enpresetako langileen lan baldintza duinak bermatzeko bideak. EH Bilduren lehentasuna da ere Bizkaiko ehun ekonomikoa sendotzea, industria politika berpiztea eta enplegu duina sortzea. Horretan bat egiten dugu bizkaitarrok duten kezka nagusiarekin. No parece que el efecto de las políticas de impulso de la economía del Gobierno PNV-PSE hayan tenido una espectacular influencia en la valoración de la ciudadanía, pero creemos que no podemos seguir haciendo las mismas políticas de siempre. Necesitamos medidas que fortalezcan el tejido industrial de Vizcaya y que creen empleo de calidad. Medidas como el plan de choque que se plantea en el informe elaborado en la ponencia del Parlamento Vasco, creada a propuesta de EH Bildu, sobre la situación económica de la margen izquierda, zona minera y oarsaldea. Txosten honetan planteatzen da urgentziazko plan bat jarri behar dela martxan berehala, 3 hilabeteko epean. Gaur 4 hilabete betetzen dira legebiltzarrak txostena onartu zela eta ez da ezer egin. Horregatik gaur hemen politika orokorreko eztabaida honetan kontuan hartuta aipaturiko 3 eskualdetatik 2 Bizkaian daudela, ezkerraldea eta mehatzaldea eta hoiez gain enkarterri ere sartuta dagoela txostenean, Bizkaiko aldun nagusi moduan eskaera zehatza egiten dizugu EH Bildutik. Arduraz jokatu, iniziatiba hartu eta berehala Eusko Jaurlaritzarekin, inplikaturiko udalekin eta bertako eragile sozialekin zehaztu hartu behar diren premiazko neurriak eta horiek gauzatzeko beharrezkoa den aurrekontua. Estatus politiko berriaren eztabaida. Hemen bizi, hemen lan egin, hemen pentsio sistema publikoa erabaki eta horretan ere arituko da EH Bildu. Estatus politiko berri bat behar dugu Euskal Herrian eta Bizkaian, gure politika propioak aurrera eraman ahal izateko. Hala nola pentsio publikoen sistema edota lan harremanetako euskal esparrua garatu ahal izateko. Eta aldarrikapen horretan bizkaitarrok eta bizkaiko erakundeak inplikatu behar gara. Gipuzkoako aldun nagusia Markel Olanok jarrera argia izan du erabakitzeko eskubidearen alde. Zu nahi, Bizkaiko aldun nagusi moduan bat egiten duzu Markel Olanok egindako adierazpenekin, eta kontuan hartu gure lurraldean badugula erabakitzeko eskubidea jasotzeko proposamen zehatza. Usansolotarrena. Usansolok bere etorkizuna erabaki nahi du.